Urranditan zaudete, ongi etorri. Gure gaurko protagonistak askotan bazterturik bizi dira, isolaturik, bakar-bakarrik. Gizarteak berak isolatzen dituelako, gizarteak berak askotan beldurra dielako gure gaurko protagonistei. Haien kulpa, printzipioz, gaixorik egotea besterik ez da. Gaur, Urranditan, gaixotasun mentalak. Eskizofrenia broteak dituzunean, ze pasatzen da zure burutik? Telebistak nitaz izeixen du, ahotsak entzuten ditut. Ni antidepresibo hartzen nahi nintzen. Eta gorakan joan, orduan horrek ematen zian txute bat, guandik gorao. Eta han begiratzen poltzak, eta ez da eskazu gehiago, eta erosin ditun, dirua. Gainean nekan dirua bukatu arte. Gojo gineaneakoia ingresatu nintzen, psikiatrikoa. Nik ikusten unean nire alaba ondatu initzen. Guk ezin niko bipolar zertzen, ni behintzat arrastu egen daukan. Eta hon txikasi zertan hori. Ez daukat ilusio berezirik bizitza normal bat nahi dut. Nik violentzia praktikatu dut nire buruaren kontra. Hemen adibidez. Bakizu zer dan labur bilduz, zeure buruen ikari okitzia. Zu imagine, kaletik zuez, eta klak bat dau, jazta. Zu izan alzara, edo norri izan lehi. Eta klak hori pasata gero, beti eukiko dozu ikarie, ostia, noiz etorko da urrengo klak hori. Emilio ondo ezagutzen zaituen psikologoarekin egon gara eta berak proposatu digu zuretzako lehenengo galdera. Bai. Nor da Aiert? Nor da Aiert? Galdera zaia. Batzutan Aiert da, haizeak emate un ozto bat. Bestetan da, ozto bat, baina eramaten uzten dana. Eta oso gutxitan da, da pertsona bat, razonatzeuna eta gauzak erdi ondo egiten dituna. Ez datorkit inor bizitan,
aita eta ama ez besterik, ospitalean bakarrik. Ez da inor bizitan etortzen, nortzu ziren nire lagunak agian ez dute ikusi nahi nire ondamena. Aiert Olasagasti, 32 urte ditu, donostiarra, seme bakarra. Arrasateko psikiatrikoan egonda luzez Emilio Martin psikologoarekin. Gaur egun Gurutze Gorriaren etxe batean bizi da Ondarretan eta gureak erakundean egiten du lan Lasarteko tailer batean autoen piezak egiten. Zer gogoratzen duzu zure haurtzarotik? Haurtzarotik? Ez ditut egia esan da oroipen oso onak haurtzarokoak. Zatekan, nire bizitza izan du da gaixotasun mentalaren inguruan beti. Zatekan, ama gaixotasun bat dauka. Eta nik jaio nintzanean tratatu gabe zeukan. Orduan berak zituen aluzinazioak eta nik egia bezala behizin ditun. Eta denborarekin nire gaixotzen jo nintzen, eta toxiko kontsumitzen hasi nintzanean, orduan brote bat eman zian eta ospitalean ingresatu nuen. Alde batetik eskertzen dut brote ematia, zatikan behintzat kokaina kontsumitzea jutzein nion. Eskizofreniaren lehen pizte edo agertze hori Aiertek 23 urte zituenean gertatu zen. Zertan ari zinen brotea eman zizunean? Drogatako dirua eskatzen. Ze hasi zinen oiuka edo? Bai. Eta amaren kontra? Garrasika? Bai. Ez zelako drogantzako diruik ematen. Hilabete terdi egin zenuen ingresatuta, eta hilabete terdi horretan esan zizuten jada eskizofrenia zeneukala? Bai. Eta etxean amak nola hartu zuen eta bikotekideak nola hartu zuen? Bikotekideak zuzenean utzi egin nindun. Eta amak espero zuen. Esan zizuten orduan betirako medikatu behar izango duzu? Bai. Baina guan. Bera ordurako diagnostikatuta zegoen, ama? Bai. Usurbilen zegoen beha. Eta gero etxea izul izan ama, eta ni Emausen gehatuen izan. Emaus elkartean lanean aritu zen Aiert, artean amarekin bizi zela. Zenbat ingreso izan dira zure bizitzan? 3 Donostin, bat Usurbilen, bat Arrasaten, 5 ingreso eduki ditut. Kontua ondo daramazu? Bai. Ez dira azten inoiz? Ez. Eta zer suposatzen du ingreso batek zuretzako? Zerotikan berriro aztiak. Estabilidade bat bilatzen aztiak, medikazio berrira ohitutziak, gauza asko esan ditu. Ingresoak dira psikiatrikotan? Bai. Eta nolakoak da bizitza psikiatriko batean? Danetatik ikusi dezakezu. Zer ikusi izan duzuzuk? Kontsumoak, epilepsia atakiak, gero istiluak, ospitaleratuen arten, denetatik. Kontsumoak esan duzu? Bai. Droga lortzea erraza da psikiatriko batean? Bai, oso. Kontsumitu izan duzu psikiatrikoan? Bai. Noiz erabaki zenuen ez du gehiago kontsumituko? Eta zergatik? Ez deterako berriro medikazio aldaketarik eta ospitaleratzeik eta desajusteik edukin nahi. Eta gaixotasun mental bat daukagunean erraza da guzti horretaz jabetzea edo psikologo batek egin dizu guzti hau ikustea? Bai, laguntzaken ikusi dut.
Ikusi arazi diate kontsumoa oso kaltegarria dela, medikazio guztia ere oso kaltegarria dela, eta ez dut berriro ruleta rusa batean jokatu nahi. Era bat konbentzituta zaude? Bai. Pozgarria da hori? Bai. Tentazioak izango dira? Ez. Gero eta gutxio. Tabernetan, inguruko tabernetan? Bai. Terrazan jendea futbola ikusten eta porrok erretzen adibidez. Eta monitoreai komentatu baizu, fulanito porrok erretzen ere dela, eta gure taldeko pertsona batzuk gaizki sentitzen hasten dira, urruritzen hasten dira, eta azkenean lekutik anjun lehin behar izate dugu. Aste honetan badaukazu kontsultarik? Aste honetan, bai, ni bezekin daukat. Esan zeniaten, gure ezegian behatzitan. Eta apuntatuta daukat bezala ere. Bale, txartela daukiko duzu bezala. Bai, postit batean apuntatu zidaten. Oso no. Orain ez zaude psikiatrikoan, orain non zaude? Unidad de Rehabilitación de Trastorno Mental Severo. Ama. Gero urrungo gaztean dakat isonekin eta Edertzuni doktoreakin. Aiartek aipatu duen zentroa Donostiako Hondarretan da, eta etxe horretan bertan beste lagun batzuekin bizi da. Momentu honetan Urkoa fundazioa dauka Aiarten tutoretza. Asteko dago sententzi judizial bat, nun esaten du bera ez dela gai zenbait ekintzetan arduratzeko. Aiarten kasuan, administrazio ekonomikoa eta bere mediko tratamenduak eramateko aurrera. Injektablea daukazu, ezta? Bai, bat. Urkoa fundazioko olaiak ez dauka bere burua Aiarten tutore hutsik gisa. Sententziak esaten duna, nirekin harremanetan jarri beharko luke, bakarrik arlo ekonomikorako eta bere jarraipen medikotako. Baina gertatzen dena da, bizitzan ezin ditugula banatu arloak, eta orduan esan dezagun, azkenian arlo guztietan parte hartzen detela, berak nahi baldin badu. Zela dijoa, reala? Uste zazpigarren dijoala. Genau, ziur baino zazpigarren jungo da. Goazen orain Joritz ezagutzera, Aiarten lankide ez ezik Lasarten, logelakide ere Hondarretako etxean. Niretzako lagun bat. Arrasaten den San Juan de Dios psikiatriko entzutetsuan ezagutu zuten elkar Aiartek eta Joritzek. Laban deixan, elkarrekin egoten ginen, erropa doblatzen, erropak labadoran sartzen, holako lanak etxen eta bertan. Lasarteko tailerrean Joritz entretenituago sentitzen da. Eguna pasatzia harinu pasatzen dela. Ez egotia egun oso pentsatzen asko, entretenitxuta egotia gehixun bat. Kaixo! Zemo, gabiltza? Proiektu berriarekin ondo? Bai, ondo. Dudaren bat oso ze bakazue? Nik kableak behar ditut. Kableak? Zeintzuk hau? Bale, oaintxe ekartzetu, bale? Bale. Zondo. Zelan klase egiten dute Aiartek eta Joritzek Lasarten. Kotxean fokon, kable barrun dijoan kablea, hoi dana osatzen du behaiek. Eta gero konprobatu hoi dana ondo dijoala. Aiarta oso responsablea. Bere lanarekin guztua dabilela nabaritzen zaio, bere lagunekin izketan ibiltzea eta lagunakin ditu hemen de bai, hasi que berez oso jatorra. Berak prozeso bat ere ikitzen hasi izan orain dela 3 urte, helburuak jarri ditu, eta helburu horiengatik burrukatzea, denok bezala. Bide honetik dijoa, eta batzutan bildur pixka bat ere badu. Baina, hortarako gaude bere makuluak, momentu honetan gurutze gorria, tailerrekoak, Urkoa, bere makuluak gea, eta behar dunean gure gana jotzen baldin badu,
bideak berak egin behar du. Bostako amaitzen dugu lana, eta 6etan hasten zaku ozio, kozina, o domestiko, dakaguna. Arratsaldez beraz, badute lagun biek aisialdirako aukera, beti ere bizi diren zentroko monitoreen zaintzapean. Hurrengo pausua, pisu tutelatu batean bizitzea litzateke, modu askoz autonomoagoan. Zu oraindik ez zara horietariko pisu batera iritsi? Ez, baina bidean nago. Hortarako bidean. Bai. Eta horrek suposatzen du beti monitorekin mugitzea, gehienetan, monitorekin. Bai. Nire azkeneko helburua da, ni bakarrikan edo neska botatze baldin bat, neska batekin elkar bizitza ditia, eta ni nire medikazioakin eta beha gabe, baino azken finean elkar bizitza bat ditia. Bai duzu nahiko, urrengo estarako? Beste tira oso bat daukat. Eskizofrenia broteak dituzunean, ze pasatzen da zure burutik? Telebistak nitaz izeixen du, ahotsak entzuten ditut, denbora guztin buruari bueltaka ibiltzen naiz. Zenbat pastilla hartzen dituzu egunero? Goizian hartzen ditut 2. Afal ordun bat eta gauian loitzeko 2 erdi. Totalian izango liake 5 bat edo. Eta gero 2 astetan ben injektable bat. Antipsikotikoa ditze zaio. Eta pastilla eta injektablea hartzen dituzun bakoitzean. Zure burutik ze pasatzen da? Honi esker egin aldio eta aurre gaixotasunari, edo ze putada hau hartu behar izatea? Niretzako laguntza oso handia da. Zatikan medikazioik gabe ezingo nuke bizi. Guzti hori neskalaguna aurkitzen baduzu, azaldu beharko zenioke? Bai. Nola imaginatzen duzu momentu hori? Azalpen horiek ematerako orduan? Izan beharko luke denbora bat pasata. Naiz eta medikazioa hartzen ikusi, denbora hori aurreztu egin beharko nuke, zatikan zaila da gauza hauek kontatzea. Ezagutzen duzun jendeari kontatzen diozu, zure gaixotasunari buruzko xehetasunak kontatzen dizkiezu? Ez. Zergatik? Beldurragatikan. Ni marginatzeko beldurragatikan. Aurkitu izan dituzu holako egoerak? Bai. Kuadrilla badaukazu? Ez. Lagunak galdu dituzu zure gaixotasunagatik? Bai. Gaztetako lagunik ez duzu mantentzen? Oso gutxi. Gehien bat lagun oso onak zienak mantentzen ditut, baina beste guztik borratu egin dira. Eta nola joan dira borratzen? Denborarekin. Ez datorkit inor bizitan, aita eta ama ez besterik, ospitalean bakarrik. Ez da inor bizitan etortzen, nortzu ziren nire lagunak agian ez dute ikusi nahi, niren da mena. Entzuten ari garen kantua Igor Arzuaga Laudioar musikariarena dugu. Kantariak badaki zertaz ari den. Bakardadea da, eskizofreniak eragiten dituen zehar kalteetako bat, Aierten terapeuta den Nerea Karok ere ongi dakien moduan. Zeintzuk dira Aiert bezalako pertsona batek aurkitu aldituen arazoak? Medikazioa oso garrantzitsua da, zalantzari gabe, ez kontsumitza ere oso garrantzitsua da, kontsumitzen dutenentzako, baina rutina ere oso garrantzitsua da. Bete behar bat eukitzea, deno daukagu erresponsabilitatearen bat, ez? Zerbait egin behar dugu, zein da zure ardura? Lanera joatea, etortzea, erosketak egitea, guk egiten dugun bezala.
ikustarazea bereiek bakarrik ez dutela egiten, guk ere egiten dugula, ez dela ezer arrarorik. Ez hori da, gaixotasunarekin eta gaixotasunik gabe, hor ez dago diferentziarik. Baina benetan uste duzu gizarteak berdin onartzen duela diabetesa edo minbizia duen pertsona bat edo gaixotasun mentala duen pertsona bat? Ez du berdin, onartzen. Jendeak ez ezagunintzat ematen du, hau ez da gertatzen edo hau niri zei gertatuko, baina askok agian hurbilago gaude, zergatik ez egera gu izango hemendik 3 urtera, 5 urtera edo bihar. Egon daiteke egoeraren bat, esaten zure pertsona superatzen duena eta ezin dezula aurrera eraman, eta zeinek ez digu esaten bihar brote bat edukiko dugula edo depresio bat. Emily tries but misunderstands. She's often inclined to borrow somebody's dreams till tomorrow. Luisa, nolakoa zen zure bizitza duela 7 urtera arte? Normala. There is no other day. Let's try it another way. You'll lose your mind and play. Free gates for May. See Emily Luisa Etxeberria 54 urte. Duela 7 goitik behera aldatu zitzaion bizimodua. Luisaren istorioa gutxitan entzuten diren horietarikoa dugu. Gora behera eta ezuste ez betea. 2008 izango zen, ni hasi nintzen ja nekia eta somatzen. Erizaina nahin zenez, nik iten dituen analitikan ere kauz. Eta dana ondo ateatzen zen, baina ni ez nintzen ondo sentitzen. Ez neola ondo. O depresioren bat, edo ansiedadia, edo zer da, tratamendua jarri zian. Eta, hortxe. Eta gero konortian galdu nun, itxian. Eta hori gehatu zen, sinkope bat bezala. Baina ni banek jenetzala sinkope utz bat. Niretzako zen estres emozionala. Gertaera hori izan zen, esatean bezala, un punto de inflexión en mi vida. Eta, hobetzen ez nintzen ez, psikiatraren gana, kabezerako medikoa, psikiatraren gana aldo zian. Eta tratamendua, depresioentzako. Antidepresiboak eta lasaigarriak. Depresioa diagnostikatu zizuten garai hartan? Bai. Banatzen ari zinen? Ez, joandik ez. Baina gauzak etxean ez zijoazen ondo? Ez zijoazen ondo, ez. Eta banatu enginen. Baja neon da ez nun Zumaia neon nahi. Zumaia oso herri txikila da, eta amai komentatu nion. Ama, usteet, tia piliri eta osaba patxiri dituko jetela nola, behaiek Malagan pixo badakaten, behaiekin joan nahi zoporreta. Nola gogoratzen duzuen Malagara egin zuen bidaiura? Estanda egin zuenean, Malagara joatea erabaki zuen. Bai, zergatik hemen ez zunai inorrek ikusi, hemengo jendia eta esaten zian, koñata dakat, itxia dakala Malagan, Torre del Marren, Malaga. Eta esan zian, ama, nahi dut jo niseko nitxea. Eta esan zion niseko nita, nola ez, bai, etorri, eta juntzan Malaga. Eta eman zion, primer atake psikotiko. Eta orduan ingresatu zuen Malagan, psikiatriko de Malaga. De Malaga kapital, Gaztetan ikusi zenioten inoiz gaixotasunaren sintomarik? Ez da arrastoidea. Konturatu gineaneako efektu egin dazun. Efektu hartuta esakan, bipolarre, guk ezin ikon bipolar zertzen, ni behintzat arrastoiken naukan. Eta txikaz zertan hori. Batzutan optimismoa goian, lagurrunguan berriz, begia jota egoten dela.
Eta, bueno, jo nintzen ara, eta, bueno, bai, gero esate zeaten. Zomatza zeatela urduri eta hori, eta galdetze zeaten, medikazio hartzezu? Bai, baina, klaro, ni antidepresibo hartzen nahi nintzen. Eta gorakan joan, orduan horrek ematen zian txute bat, guandik gorao. Bueno, eta gau baten ez dakiz zeatik, bakarrik neon. Eta pasian, egote zean saltzen eta zeon Senegalez bat, larruzko beakindako poltsak saltzen. Eta, klaro, ni ze hortan neon, erosi eta eskatzen aizan nahi ere, ez nizkitxon bi euro ematen, Ezkizeko ketzian usten eskua kartera no poltsian sartzen. Luisa mesedez, eltze zien da guazen. Porque plas. Zenbat euro eman altzen dituen? 50 horrela. Inungo problemi gabe. Eta han, begiratzen poltsak, eta ez da eskazu gehiago, eta bai itxon pixka bat, eta juntzan, ekarzitun gehiago, eta erosin ditun, dirua. Gainean nekan dirua bukatu arte. ¿Te acuerdas del día en que conociste a Luisa? Sí, era julio de 2010. Era verano. Yo estaba vendiendo en el paseo marítimo de Torre del Mar. Ella vino, era noche, a las 1 de la noche. Pasaba allí con mi banco, miraba la bolsa, porque yo soy artesano. Hago de cosas de cuero, de bolsa, riñoneras, de todo eso. Luego ella viene en mi banco, me compra alguna bolsa, hasta que no tenía más dinero. Luego yo le invito a tomar algo que yo pagaba, porque a ella no le quedaba nada. Poltsa saltzen nahi izan gizon horrek esan zen. Bueno, luego, ¿quieres que vayamos a tomar algo? Bueno, itxoin pixka bat, nik haue jasoko ditut, eta hori, eta, nian itxoiten da. Ginen txiringito batea, eta esan nio, zuko ordaindu biharko esu, ni diru gabe ditu naiz, diru dana zurekin gastatuet. Pero al principio estaba normalísimo. Pero el día siguiente, cuando fuimos a comer, ahí empieza de cosas raras. Ella me hablaba que yo soy su guardia de espalda. Le digo, yo no. Me dice, sí, tú eres mi guardia de espalda. Tú tienes que ayudarme. Ahí, si levanta, coge la mesa, le tira. ¿Qué te pasa, mujer? Luego, si va dejando todas las cosas ahí, si va. Este día que yo no lo vuelvo a ver. Hor paskaltzen nahi ginean bitartean, ni oso gaizki jarri nintzen, neharrez jaiki nintzen maitik eta aldein ninun. Eta inorketzekien ninun ebilen. Taliatu nintzen txiringito batea, zeskala tunbona, baino dia oek arratu hauek, hause arra. Bainatu nintzen, eta klaro, nekan busuak urasko hartze zian, ez dakit zeatik ere, ez nekala bikini jazpitik, ez dakit zein nun. Eta gero, ertetzien lotza mantzian, batzoi eskantzu nilen toalla bat usteko, eta etziaten utzi. Da, zeo musika bat jarrita, ni hasi nintzanan marruaz, musika aldatzeko, kaso etziaten iten, da antzeon kamareruen bandejatxo bat. Harekin zaratateatzen hasi nintzen, txiringito hortako komunean jo nintzen, eta ja polizia, baina benetako polizia etorri zen ere bila. Eta deitu zianean ere koñatan nola zeon gaxoikan, aurrenengo gaskin hartu benduna junginan, Málaga. Hasta que llega su familia a preguntar para ella. Yo digo, yo no conozco a la mujer, no sé dónde está. Hemos quedado, hemos comido, después se va con mucha rabia llorando. Pero yo no sé nada de ella. Luego la mamá me dice, por favor, ayúdanos.
nik ikusi nunean nire alaba ondatu initxan. Zer pentsatu zenuen orduan? Sendatu inbiar gendula, lagundu inbiar ginula sendatzeko. Eta zer pentsatu zenuen detenituta kalabozotan zeukatela ikusi zenuenean? Kalabozoan goju ginean eretzen kalabozoan, baina esan zioten kalabozoan ontzala. Han oso gaizki tratatu zeaten. Oso gaizki. Hori dena biluzik, Pentsa. Goju gineaneakoia ingresatu intzuen. Psikiatrikoa. Brote guzti hau gogoratzean zer sentitzen duzu? Gertatu zala eta akitxo, ez genekigun. Guain dakitena jakin izan banu, eta nire ingurukoa jakin bazuten, ez nintzen horre aliatuko. Zure alaba bipolarra dela esaten dizutenean, Bai. Ze pasatzen zaizu burutik? Ez nekien, zertan gaiz hori, baina gero irakurri nun batek, irakurri zuen, bea bipolarra zala, eta esplikatu zuen zer dan, nola gertate zertzakon. Bai. Bueno, txengo dugu ba. Gauzak etorriten dira, eta hartu inbiar da, eta aldano betuen hartu, eta lagundu alden guztia. Nik, nazme bipolarra dakatela esateko ez dakat inun garazorik. Ez dakat inun garazorik, baina batzutan prestatzet, nirekin hitz egiten nahi da nahi etzaiola inporta, beste gaixotasun bat bezalaxe, ez? Malagara iristean, Luisa besarkatu zenuen? Bai, tudipe ba. Bai, hau kartzela da eta mendik artean azurre meilen. Bai, atako zailo lasai. Besarkada horrek lasaitu zintuen? Nehar guri eman. Momenturik basuenean, segundenean ere, sentitzen zenuen babes hori? Bai, eso den, beti. Bai. Baina niretzako ere oso horrezan. Ze ni neharrez ezten nintzanean, neharrez, baina ez nehar normal bat, ez. Zian, como ataques de llanto, osea. Eta nik, ikusi zuen eramak ze tamaina dun, ez? Orduan, nik heltzen nun ama, bezarkatzen nun, nehar bizi baten, eta klaro, amaren neharrez azte zan. Eta niretzako ere oso gogorra zan nire ama horrela ikustia. Eta gero aitakin ere berdin. Emakumiak erraixo ite du nehar. Baina, igual juten nintzen bazkeita gurasuna juten nintzen. Eta, ze Luisa, ze mozaitak eta gaizki, gaizki. Zer dezu bat, eltzen nion horrela, ezke oso tristena, ezke horrela da, oso tristena, ezin dut gehiago, ezin dut, bueno, lasai. Eta, behaiek ere izugarrizko sufrimentua segaten. Zer eman diozue? Babesa, bizipoza. Eta beak oso ondo konprenditu izan du hori, Bai, beak aitortzen du hori. Askotan aitortu du. Osaba Patxik eta Tiapilik, osak batez ere esatezian, nire hitzak ja galdutzat hartu zian. Orain nola ikusten duzu, Luisa? Baina ondo, normal. Herrietan eitet, noizien behin, da komeni da gaina beste da. Behien etxea juten nahi zenian, da parrezka azten nahi zenian, da osak esatit, zure parre hau, ez genuen uste berriro entzungo genunik. Bakarrik zure amak esatezun, hobetuko sinala. Zaila da horrelako gaixotasun mental bat onartzea? Zesango nizuk, posa ez dizu ematen, baina pentsatzen dezu lagundun behar diozula. Guk bentsat horrela pentsatzen dugu. Alabak behar duen guztiango deula, beharetik. Ama, zuk ustezu inoiz berriro irrifarra itia lortuko etela, irrifarra, Tamak. Baita algarak ere. Nik ez nun uste sekula lortuko nula. Ni pertsona alaia naiz, Pertsona alaia naiz. Un rictus, tak. Ezin un parrei, nehar bai, nehar a todas horas. Baina, egunero.
Eta zein uste duzu dala Luisa laguntzeko modurik onena? Bere aldamenean otia, berekin otia, eta guain senarra daka eta eskerra daka gizona, ona. Eta... Uste duzu Max agertzeak asko lagundu duela? Bai, oso gustada, beak egin da, oain bizi da zoriontzu. En esos inicios de vuestra relación, ¿qué era lo que más te gustaba de Luisa? ¿Lo que más te atraía? Era una persona muy buena. Su corazón. Es una mujer muy buena. Muy buena. Y confía mucho en mí, sin conocerme tanto. Bueno, hori, nik ezautu nun Max, poltsak erosin nitunean, hori 2010an. Eta gero, 2011an oso gaizkinean, eta ez nintzen jun. Baina 2012an, ere lehen guzinakin da bere alabakin berriro oporretagun nintzen, Torre del Marrea. Eta nik nekan nire susmotxori Max ikusi behar nula. Eginan handai, azkenengo jaiman, esate dut iranzu da nire guzina. Iranzu beha da, ez da? Nik ez dut ezautzen. Bueno, galdetu ingo jot. ¿Eres Max? Beak, sí. Yo soy Luisa. ¿No me conoces? Asko aldatutan egon. 2010an pixu asko galdu nun, oso iarra neon da beste itxura bat. Eta, bueno, hombre, Luisa eta jatea zan handi, bimuixo, ez dakize, eta bueno, bitar gozaitako. Geratuko gea, egunero gozaita jute ginen, bitok. Eta gero ja, Max Zumaira etorri zen, 2005an, maiatzak 2. Eta azaruan eskondu ginen, gaur egun ere zenarra da. Zer eman dizu Maxek? Buf, asko, pakia. Ahora te pongo un cafecito, ¿vale? Ay, sí, por favor. Vale. Sí. ¿Y tú qué tal? Bien. ¿En el Euskaltegi bien? Sí, ¿Sí? bien. Ondo. ¿Ondo? ¿Asko ikasi eso? Sí, bai. ¿Y tú bien, no? Yo sí, bien. Sí, tenía mucho trabajo. Sí. Sí. Pero bueno, bien. Hay que hacer y hay que hacer, no hay otra. El que Luisa tuviese una enfermedad mental nunca te hizo pensar, igual es mejor no ser pareja de Luisa. Nunca pensé eso, nunca. Mi abuela curaba de personas que tenían enfermedad mental. Lo conozco, tan niño, ¿me entiendes? Yo siempre intento ayudarla a ella, porque yo sé que puedo, porque tengo alguna experiencia sobre esto. Pero tenía la fin de semana para descansar, mujer, sí, ¿no? Sí, menos mal, sí. Uf, mañana voy a dormir hasta que me duela la espalda. Ya está. Aquí estoy aguardándote, ¿no? Sí. Bueno, llegaré, no sé, 8:30, 9 menos cuarto, no sé. Tú tranquila, yo estoy aquí. No lo sé. Zoriontsu bizi zara egun. Bai. Bazkan dira momentu txuak, Jende da, pentsatzen. Moduan. Baina bai. Guai, momentu honetan, gaur egun ni oso guztua nago. Aurten hasi naiz dantzan da guztua. Kurtesea taldea eta EGB-ko lagunak, Antxe, bakoitza gure bidetik jungea eta guain berriro batea, eta esateu, ez gain beste aldau, Ez gain beste aldau. Zena hortxe do, Si tu disais on y va, si tu disais j'en ai tellement marre d'être ici, je t'écouterai, crois-moi. Je n'hésiterai pas, que ce soit pour une ville ou pour un bled, un bout de terre paumée, crois-moi, ça ne me défriserait pas. Je serais prête comme si j'attendais. Jusque-là,
contenter de rien, et ça va un peu, je t'approuverai, crois-moi. Je répondrai, c'est vrai, chaque pan de mur, chaque fissure. Je connais trop le dessin de cet endroit-là, si tu disais ça, je serais prête comme si j'attendais. Eneko Arakama, 39 urte. Karabeleko elkartean egiten du lan nekazaritza ekologikoan. Zerin behar dezu gero gaurko plana zein da? Orain periodo bat bukatu eta entrega egitera jungo naiz, eta gero oierrekin hitz egin beharko dut, ze gehiago dagoen egiteko. Unibertsitatean hasi nintzenean, han ez nintzen bat ere ondo ibili eta karrera aurrera ateratzen ez nuenez, hor depresioa hasi zitzaidan. Igual preparatu behar dira biharko zestak, no? Baita, biharko otarrak ere prestatzen hasiko naiz. Behar dena jasotzen eta otarretan sartzen. Egon dira bolada ezberdinak. Lan bat eduki dudana edo zerbait egin dudana, eta egon dira beste bolada batzuk oso bajo egon naizena eta batez ere etxean sartuta ibili naizena. Eneko, gogoratzen naiz ezagutu genuen elkar? Bai, zuza oroitzen ez dena, ona etorri nintzen egun bat hau ezagutzera eta ikustera hemen ondo moldatu ninteken edo ez. Eta gustora nintzen, hau gustatu zitzaidan eta orduan hasi nintzen etortzen. Arratz batean, besoa eskerreko besoa lokartzen zitzaidala nabaritu nuen. Amari esan nion, ospitalera joan ginen, eta han ingresatu egon nintzen 2 aste. Eta han neukan depresioa ikusita, eta guztia handik ateratzerakoan Donostin agudozen ingresatu zidaten zuzenean. Han egotea niretzako izan zen lasaitasun bat pixkat nire betiko girotik ateratzea, eta niri behintzat asko lagundu zidan. Jende askok ez du bat ere ondo eramaten, ulertzen du zergatik, egia zen nik oso ondo eraman nuen. Alta prestatzen ari nintzenean, handik egun batean etorri nintzen hau ikustera gustatzen zitzaidan, eta hemen moldatu ninteken ikusteko, eta horrela heldu nintzen horrela. Honea etortzen dianetikan, harrera terapia taldeko batek berak erakusten dio etxalde osoa, nola egiten dugun lan, eta bar, eta egun, aurreneko eguna beti da ez, isilago, bizkat beldurtiago edo, eta segitu ikusten da, baina egun batzun buruan ja nola joazten, harremanak egiten haien taldekoekin, lan taldekoekin, eta evoluzioa ikusten da oso azkar. Eneko, nora eraman behar dezu hau? Hauek, otarrak orain 3 puntotan Donostian eramaten ditugu. Morlantzen Agifeseko zentroan, ibiltzen Antiguon eta gero Gipuzkoa plazan punto dendan. Azteko etxetik atean nintzen, berriro hemen jendearekin harremanetan sartu nintzen, eta aktibitatea bat eukitzeak beti depresioarekin laguntzen du. Tu disais, on y va. Si tu disais que pour nous c'est le bon moment, je t'écouterai, crois-moi. Je suis prête depuis longtemps, mais tu ne dis rien de tout ça. Tu ne décides rien, je ne sais pas si tu as idée de ce qu'on pourrait faire. Je me demande pourquoi tu es là. Bueno, eta zuk nola ikusten diazu etorkizunari begira? Nik uste eta azkenean bizitzan moldatzeko behar dian tresnak garatu dituzula. Arriskoa oraindik badago. Tratamendua ere oraindik ez dut bukatu. Badakit gutxo garera nondik pasa naizen eta zeintzu diren arriskoak. Ez daukat ilusio berezi bizitza normal bat nahi dut. Soro egoti ezer da. 17 urtegaz, soramenaren ingurun ikusten hauen horre, magia bat,
Gero konturatu nahi, putada batala. Putada bata, gaizotasun bata. Momentu honetan erabakiko dut ez deitzutie gaizotasun, da erabaki bet. Ni gaur holan zaztie, eta holan makietie izan da erabaki bet. Izan da, zoruenai, edo marginatuenai alde horretatik, edo gaizuenai, edo holan ikusten osuie, eta askok ikusi nahi holan. Bai, ni beste gauza askotan, banai pertsonie. Alaine Agirre, 26 urte. Fisika eta filologia ikasketak hasi zituen eta baita utzi ere. Egun, euskaraz dagoen idazle irakurrienetakoa dugu. Poesia liburu bat, hainbat ipuin eta 3 nobelaren egile. Gai nagusia, gorabehera emozionalak. Bizi zaituen animalia izu hori, zeru gorri baten pean, mundua gurutzatzen. Lehenengo diagnostikoa izan zara ansiedadie, depresioe, bulimia nerviosa, insomnio, psikosia, trastorno obsesibo-konbultsioa, eskizofrenia, momentu baten mania bat, orain badakitz zer dakoten. Talapekue nahi. Talapeku bakizu zer dan? Bermion, ez? Talape da Bermioko auzo bat, talape TLP dakotelakon. Trastorno límite de la personalidad. Barkatuko estazu gaztelanez zatie, bai holan da. Borderline, esaten dana. Inestabilidade emozionala. Azazkalak, ilea eta beldurrak, baino zenet zaizkizuna, animalia horrek. Da, zeure buruari min emotie, autolesinuek, zeure burue zigortzie, kulpabilidade sentsazio bat, zuramak esaitzu ulertuten, aitak esaitzu ulertuten, ulertu gure esaitzuie, hori kasurik eta hobienien. Ia momentu baten heltzen da jentie nekatu hitzen da. Zelan ez da nekatuko albokue ba, zeure buruegaz ezin bazaran egon bakarrik. Ez duzulakon aguantaten, soportaten zure burue. Bere bizkarrean idatzita daramatza, lastanez eta ramazkaz itzalen izenak, gizon eta emakumenak, leku eta egunenak, denak ederrez eta minen. Ez dut lortu, nik ikasketa batzuk amaitzuti, ez dut lortu lan baten estabilidadia segoti, ez dut lortu harreman osasuntzu batzuk mantentzi, ez da? Itzi hori dana albo batera. Egin da igun berba sufrimentu ez. Nik violentzia praktikatu dut nire buruaren kontra. Hemen adibidez. Batzutan, barruen dakosun mine da, ezin da aguantatu. Ezin dozu aguantatu, ezin zara egon zure gorputzien barruen. Hain da, min, gogorra, violentue, hain da, destroza hitzen zaitzu. Behar dozu sentidu, min fisiko apurbet, konbentzateko. Ezin dut mina aguantatu eta min fisiko bat behar dut, eta ikusi egin behar dut, nire dola, sentitzeko bizirik nauela. Sentitzeko lasaitasun apurbet. Claro, horrek, da hori da, parkatu mekanismo bat, momentuen funtzionatzen dagoena.
epeluzien ez. Alaine, zentzu batzutan, perfektia izan da. Ni brillantia izan nintzen. Bueno, brillantie nintzen, edo sentiten nintzen brillantie, baldin eta 10 ataratzen banauen azterketa danatan. Eta hori lortu nauen. Borrokatu nauen, brillantia izateko, jentiek ni ikusteko, argala izateko. Heteronormatiban sartzeko. Orduen, ez da klak, derrepente, izan lehi ansiedade bat, paniko atake bat, brote psikotiko bat, disoziazio bat. Azken finean zer da, ostra, ezin dut, min honegaz, ezin dut. Nik abuso sexual batzuk pairatu izan dutez. Eta orain arte, orain dela urte betera arte, astut eduki dut. Hori izan zen beste desenkadenante bat. Ez da, ostra, abuso sexual bat eduki dut eta hortik dator dana. Urtiek pasa dutez, sentidu barik. Lo ego nahi. Lo ego nahi, urte pilo baten. Bai ez lo tranquil. Utzik, barrutik eta pentsamentuek batetik bestera harin. Batzutan hain harin, batzutan ezin izan dut egin behar ba, Gramatiki galdu dut. Nik ez dakot irten biderik. Behinok beztako, ezke psikiatra batek bez, ez psikologo batek bez, ez niramak, ez... Niraman eta zer ditu da, eta ez daki niga zer egin. Zer esango dauie, urte bat ikasketak parata unibertsitatera azun barik urte bete banauen hoien. Karo, hor, autoexijantzi maile ez da bakarrik. Notak, kiluek, zuek ni ikustiala ez. Autoexijantzi maile bai da, zuk zure burueri baimena emotie sentiteko, batzutan, zaurgarri edo ahul egoteko. Nik kulpaz badakitz, asko. Badakitz, sentitzen dutelakon, nire ingurue destroza dutela, kulpa. Sentitzen dutelakon, neure burue destroza dutela. Bueno, esangotzu zer pentsat noten. Psikiatrikoek bakizu zer dizen batzutan. Kontentzinue behar dozu, bale ondo, ta. Enau horren kontra. Nik sentidu dut, txatarrari bet dala. Kotxe sarrantzako, garaje bat apartatuta dagoena, bestiek ez ikusteko gu. Guk ez molestateko zuek. Psikiatrikotik urten daztez liburu bat, baino gehiago. Medikuntzan gauzak ez diez bi gehi bi lau. Ja, buruko medikuntzan, eta nik hori txarrerako bizi izan dut. Ni antipsikotikoek hartzen nire egon nahi. Psikiatrian erabiltzen da neuroliptiko hitza, fin hau da, bakizu. Neuroliptikoek hartu izan dutez, 6-7 urtien zier, hau bajateko. Bajatu gozt beste gauz asko. Orain, sentiten dutena da, fokalizatu hau dauela arazuek konpontzeko. Apurke. Onarpena. Sentido común, Alaine. Bai, sentido común, bai, ez da inerreza. Urran ditan gabiz sartzen. Ez da berantzun bakarra. Nire hau asko kostagaztik astie. Urtiek egonai obsesionata giltza nire barruen daun, ondau. Erosiotez, ez da gintz, 100 liburu autolaguntzaz guek. Beste batzuk, psikologiakoek, beste batzuk, filosofiakoek, feminismoek, klase sozialak. Zure galderie da, nire preokupazio bakarra izango bazan, superbibentzize, gaur zer zangot,
non ingot, lo, bizar bizirik egongo nahi, hau eukiko nauen? Ez. Begerista erantzun bakarra. Nik biktima modure jokatu dut? Bai. Biktima bat izan nahi? Bai. Biktima gure dut izan? Orain? Ez. Hori nahi lan duten? Bai. Rolak apurtu bihar dotez? Bai. Denak bana, zure aurrekari penalak, zeru gorriak oreinak eta orfidalak gehiagilu zatzen diren salbuespen egoeretarako. Emergentziazko plana. Nik orain sentiten dut, orain, eta igual ez dakit zenbat urte, ez dut ez kontako, ez da importa, zenbat urte egongo nintzen terapian, pues ez da, 12 urte, darutez, terapia psikologikoen, farmakologikoen gitzi hau bai, hauntzek, oraintze ikusten dut, benetan tresnak nabilela deskubritzen, ausartu nahielako neure buruari behitutan. Denak bana, zure aurrekari penalak, makrofizio intimoak, sexua, eriotza eta orfidalak. Ez eskapa. Errealitatetik eskapatie, brote psikotiko bat, antsietate atake bat, zure burua moztie, orfidalak lo egiteko, bagizu? Lo ingurut ez dutelako gure sentidu ezer. Eba zinue, iesa, neure buruen gandik iez ibiltzea. Orain, saiatzen abil ez pentsaten termino absolutuetan, eskizta ezer, zer da absolutue? Hiltzea. Eta inkluso hori, ez dut ikusten jain absolututzat. Izan zaizun arren, bere derrak eta mina, idatzi dituzten, zure aurrekari penalak, uzi oiek, zeru gorriak oreinak desertuta maitalek, oiek denak bizkarrean karraio daramatzan. Animalia izuta ederra zara. Bakizu zer dan labur bilduz. Zeure buruen ikari okitzia. Zu imagine, kaletik zuez, edo biharrien zauz, lanien zauz, persona batega zauz, narruten eitzen zauz, eta klak bat dau, jazta. Zu izan alzara, edo norri izan lehi. Eta klak hori pasata gero, beti eukiko dozu ikarie, ostia, noiz etorko da urrengo klak hori.